seigarren hautez bakutzean, Euskal Herria bai genizenean. Gure xedea da programa hirukoitz bat proposatzea. Alde batetik saiatzea politikari buruz ikuspegi baikorrago bat proposatzea. Politikak galdu baitu bere sinesgarritasuna Frantzia osoan, eta gu nahi dugu erakutsi posible dela beste manera batez eramaitea. Bestalde, abertzaleak dira eta ezkertiarrak. Abertzale gisa, nahi dugu biztanda Euskal Herriaren interesak eta bere problematikak helarazi Parisera ino, izan dadin bake prozesuaren inguruan, hizkuntzaren inguruan edo gure Ipar Euskal Herriko lurraldetasunaren inguruan. Baina ezkertiar gisa ere, zerbitzu publikoen presentzia, ekonomian botere publikoen eskusartzea nahi ditugu ziurtatu eta horien artean bi lehentasun nahi ditugu hemen proposatu seigarren hautez bakutian. Alde batetik etxe bizitzarena eta bigarrenik ekonomia jasangarri bat, hots ekonomia berde bat. Lehentasuna gaur egun klimaren inguruan kokatzen baita. Orduan, kanpainan zehar hori dena definatuko dugu, zuetaik ahal bezain hurbil, herrietan, utununtzietan, bilkura publikoetan, eta guzti horren bitartez, espero dugu konfiantza eginen dauko zuela, eta beraz gozka abertzale.